Kaixo, gaur metalak izango ditugu, hizpide hasteko metalen birziklapenaz arituko gara. Baliabide naturalak murrizten ari diren neurrian, txatarrari edo hondakin metalikoei ahalik eta etekinik handiena ateratzeko teknologiak fintzen eta hobetzen ari dira. Adibide batzuk erakutsiko dizkizuegu. Eta baltzen egiten zenbait metalik gabe gure gorputzak lukela funtzionatuko. Burdina, kobrea, zinka, kobaltoa, manganesoa, zeintzuk diren eta zertarako behar ditugun, galdetuko diogu biokimikari bati. Ahas gaitezen! Metalaren industriak beti izan du pisu handia Euskadin. Siderurgian oinarritutako garai haietatik hasi, eta 4.0 industria iritsi arte. Gure ingurune guzti beti metalan ingurune ibili da, bai, historikoki makinak egin ditugu, makina egin ditugu piezak fabrikatzeko, baina asko metalan ingurune. Orduan, garrantzia barne produktu gordinen bertan izugarria da. Es una industria con una alta tradición. Tradizio handiko industria da, eta gaur egun euskal industrietan 26%ko pisua du. Azken hamarkadetan egokitzea tokatu zaio. Aurre egin zion 80ko hamarkadako industria birmoldaketa zalapartatsuari eta globalizazioa deitu zaion testuinguru eraldatzailean bere lekua bilatu du. 21. mendean, kontzeptu berriak sartu ziren jasangarritasuna, ingurumena eta ekonomia zirkularra. Eta horiek gabe, ez dago ulertzerik eskaintza eta eskaria. Por un lado está la calidad. Alde batetik kalitatea dago. Gero eta kalitate estandar altuagoak eskatzen ari dira iraunkortasunean, arintasunean, jasangarritasunean. Sostenibilidad. Eta bestalde batetik, metal estrategiko hauek lortzeko oain arte dakagun dependentzia ez hirugarren herrialdekiko, hoi pixkat ere murriztu ahal izateko. Deskarbonizazioak, material faltak eta produktu iraunkorragoak eta birziklatuagoak sortzea eskatzen duten arau berriek sektorearen iraultza ekarri dute. Material gisa, metalak 100% birziklagarri dira. Izan ere gehienak erraz berreskuratzen dira fusio prozesu baten bidez. Arazoa, metala aleazio edo mikroaleazio batean dagoenean dator. Eta hain zuzen ere, elementu horiek gero eta gehiago erabiltzen dira industrian, berrikuntzarako ezin aproposagoak direlako. Aleazioak material konplexuak dira. Konposizio kimiko desberdinak dituzte eta kalitate desberdinetako metalak konbinatzen dituzte.
Nahasketa bat dira azken finean, eta horrek zaildu egiten du birziklatzea, hau da, propietate onak dituen materiala berreskuratzea. Eta askotan, emaitza kalitate txikiko aleazio bat da. BRTA Aliantzako ikerketa zentroak erronka horrekin lanean ari dira. Gu lantzen ari gerana da, nola kapaz geran metalak diferentziatzeko analisi batin gabe. Egunerokotasunean produkzio baten zintzea hasi metal bakoitza analizatzen honek zer dago. Orduan, gure ikerketa bizioan bitartez kapaz izatea identifikatzeko metal hau. Aluminioa dan, hau zinka dan, hau latoian. Orokorrean birziklatze zentroetan langileek linean lan eginez identifikatzen eta banatzen dituzte materialak edo txatarra. Teknikerrek erakusmai zirkular bat garatu du prozesu guztia modu automatizatuan gauzatzeko. Hemen nire atzian dakau demostradore bat, eta bertan dakau bi kamera hiperespektral, bi kamera RGB eta robot manipulatzaile bat. Irudi hiperespektraleko kamerek argia material baten gainazalean nola islatzen den erakusten dute. Argia material bakoitzak desberdin islatzen duenez, adimen artifizialaren bidezko entrenamenduari esker, objektu bakoitzaren materiala identifika daiteke. Aplikazio honetan ikus dezakeguna da adimen artifizialeko modelo bat, gai dana hainbat material diskriminatzeko. Bai metalak, lehen komentatu dugun bezala, aluminioa, frakzio ferrikoa, altzairua eta abar, eta metalak ez diren hainbat material, plastikoa, papela eta abar. Hemen eskumako pantailan RGB irudiak erabiltzen ditugu eta adimen artifizialeko modelo bat erabiliz, hauen forma ateratzea da gure helburua. Eta gero forma honekin kalkulatzen dugu objektu bakoitza zelan hartzen den, gero agindu hori robotari bidaltzeko. Helburua da birziklatze prozesuen eraginkortasuna hobetzea eta kutsatzeko arriskua murriztea, kalitate hobeko materiala lortzeko. Zertarako, gero hori nolabait, pentsa dezagun, Arcelor batek, o amengo enpresa txika batek, metala funditzen duenean, jakin dezan aurretio, zer dan bere labeetan sartzea eta horregatik pixka bereien produkzioa ere ajustatu alizateko. Material metalikoek propietate mekaniko hobeak eta prestazio hobeak dituzte eta industria ia guztietan erabiltzen dira, hala nola aeronautikan, automozioan, eolikoan. Aquí podemos encontrar Aleazio desberdinekin eta fabrikazio prozesu desberdinen bidez egindako osagai anitzeko materialak aurkitzen ditugu hemen. Forjako materialei lotuta galdaketa elementuak ditugu adibidez, edo nikel aleazio bat aluminio aleazio batekin. Erabili eta bizitzaren amaierara iritsitakoan, komenigarria litzateke material horiek modu jasangarrian birziklatzea. El reto estaría en cómo Erronka adibidez litzateke altzairuzko pieza batean burdinazkain nola erauzi matrizean txertatuta dauden balio handiko elementuak, nikela edo kobrea esaterako. Ikerketa zentroek beharrezkotzat jotzen dute hainbat neurri ezartzea, esaterako ezagutu ditugun identifikazio eta bereizketa teknologiak. Araudiaren esparruan aurrera egitea ere egoki ikusten dute eta ekodiseinua sustatzea. Horrek esan nahi du, bizitza baliagarriaren amaieran, errazago bereizten eta birziklatzen diren materialekin diseinatu behar direla proiektuak. Azterlanen ildoetako bat, balio handiko materialak eta metalak bereizten, purifikatzen eta berreskuratzen lagunduko duten teknologia aurreratuak garatzea da. Horien artean, huts handiko teknologiak ditugu, eta presioa eta temperatura kontrolatuz, ezpurutasun edo hondar batzuk ezabatzea lortzen dugu. Helburua da, nahi diren materialak berreskuratzea, haien propietateak kontserbatuta eta hobetuta berriz erabiltzeko.
Nosotros lo que tenemos aquí es Hemen duguna aluminioa da, material birziklatua. Aluminio hori labean sartu dugu, urtu egin dugu, eta orain metal likidozko tratamenduak egin behar ditugu. Lehenik eta behin, agaska batzuk, eta hor ikusten ditugun lingote txiki batzuk ekeituz, nahi dugun konposizio kimikoa zehaztuko dugu. Analisi ekipo baten bidez, unean bertan aztertzen eta ebaluatzen dute aluminio urtuaren kalitatea. Hau da, haren konposizioa helburu dutena den jakin dezakete. Aluminio likidoaren kalitatea egiaztatu ondoren, gasgabetzeko unea da. Con esto y unas sales que le echamos fundentes. Horrekin eta botatzen dizkiogun gatzekin eta argoiarekin, hidrogenoa eta oxidoak metaletik atera eta metala garbitzen dugu. Eta lehen mailako aluminioa lortzen dugu berriro. Conseguimos tener una calidad como si fuera un aluminio primario. Saiakuntza mekanikoen laborategiak material birziklatuarekin egindako produktuak baliozkotzen laguntzen du. Trakzio makinak materialaren erresistentzia mekanikoa ebaluatzen du hautsi arte tenkatuz. Ese es el reto. Hori da erronka. Egiaztatzea, txatarra aeronautikotik abiatuta, posible dela aleazio aeronautikoak egitea gauza kondo egiten badira. Nola egin ere zehaztu behar da. Material horiek hegazkin batean berriz ere erabili ahal izateko propietate mekanikoak eta kalitatea izan ditzaten. Azken urteotan, energia berriztagarriek eta mugikortasun iraunkorrak, ohikoak ez diren eta berriak diren materialak behar dituzten teknologien gorakada ekarri du. Amankomunean daukatena da kritikotzat ematen dien elementuz osatuta daudela, ez? Hor aurkitu ditzazkegu, bai litioa, bai silizioa, bai kobrea, talako elementuak. Material kritiko horietako asko, beste herrialde batzuetatik dator, erauzten zailak dira eta gutxi daude. Horregatik, komenigarria da, material horiek bizitza baliagarriaren amaieran berreskuratzea, berriro merkaturatu eta erabiltzeko. Teknaliak denbora darama, elementu kritiko horietako batzuk berreskuratzeko teknologiak garatzen. Hori da autoelektrikoen litiozko baterien kasua. Baterien kaso konkretuan esango nuke lau etapa daudela, ez? Aurreneko etapa baten egiteana da bateria paka guzti deskargatu, dakan karga kendu ahal izateko, eta gero desmantelatu itea, desmantelatzeko garaian, iristen gea zelda unitario batera. Gero hor sartzea bigarren etapa bat aurre tratamendua deitzen zaiona. Bigarren etapa honetan, lehenengo urratsetako bat gelaska xehatzea da, zati txikiagotan zatitzeko. Eskularru ganbera deritzonak, material hori airerik gabeko atmosfera batean manipulatzeko aukera ematen du. Hainbat prozesu mekaniko, fisiko edo termiko eragiten dute, bilatzen den elementu kritikoak black mass edo masa aktibo batean kontzentratzea. Black massean aurkitzen duguna da bateriek dazkaten material aktiboak deitzeanak, ez? Alde batetik oxido metalikoak eta beste alde batetik ere grafitoak. Orduan nahi duguna da azkeneko produktu hau batez ere osagai horiez osatuta egotea, beste inpurezak deitzeanak hor ezoteko. Aurre tratamenduko azken prozesua bahetzea da. Helburua da, ahalik eta material zatikatuena lortzea, masa aktiborik puruena. Gero, hirugarren etapan, balorizazio etapan, erabilia ahal izateko.
Europako Batasuna metal kritikoei eragiten dieten erregulazio berriak izapidetzen ari da. Horren arabera, laster 100% Europako mugen barruan atera beharko da. Horregatik da garrantzitsua, material horiek berrerabiltzea erraztuko duten teknologiak garatzea. Gure ekipoan egiten duguna da, produktu hau erabili erreaktore batzutan sartzen ditugu. Egin behar duguna da, solidotikan fase likido batera, selektiboki, aldegun metal garrantzitsuenak atera. Ikusi duguna, material solido batetik sustantzia bat, kasu honetan nahi dugun metal kritikoa ateratzeko teknaliak erabiltzen duen lixibatzio teknologietako bat besterik ez da. Tratamendu horretan, masa aktiboak edo black masak likido edo disolbatzaile bat behar du. Zenbait prozesuren ondoren, hala nola disolbatu gabeko zatia kentzeko iragazte prozesuaren ondoren, lortu nahi den solidoa lortuko litzateke. Lortzen dugu irabiatzen, kristalizatzea eta nola hemen mezkla bat dakagu solido eta likido batekin, behar izaten dugu hori filtratzea. Filtratuta gero lortzen duguna da, hau hemen gatz bat izaten dugu, gatza lortuta gero, prozeso termikoen bidez, lortzen dugu bateria egiteko material berria. Oraingoz, prozesu asko behar eta luze jotzen duten teknologiak dira. Teknalia nahi duena aldegun eta inpaktu gutxien edukitzea, birziklatzeko olako metal kritikoak. Tardun, guk egiten duguna da askotan erdiko pausuak edo kendu edo albadegun energia edo material gutxien erabiltzea birziklatzeko momentuan. Gure biologian dago. Giza gorputzak oinarrizko mineralak behar ditu bizitzeko. Batzuk, kantitate oso txikitan baditugu ere, ezinbestekoak dira organismoaren funtzionamendu egokirako. Oligoelementuak dira, horietako batzuk, metalak. Noraino diren ezinbestekoak eta zergatik argitzeko, Lide Arana Urbieta biokimikariaren gana jo dugu, eta gure gorputzeko metalen sekretuak azalduko dizkigu. Gaixo, Lide, metalikoak garela esatea, ez da gezurra esatea, ez da? Ez, ezinbestekoak ditugu metalak gorputzean. Ze proportziotan esango zenuke, oso kantitate txikian? Ez naiz gai, ehunekoak esateko, baina esaten zaie traza elementuak, oso kopuru txikian ditugulako. Horregatik dira trazak, ez da oso kopuru txikian, baina paper eta funtzio ezinbestekoa dutenak. Bai, bai. Behar ditugun gure gorputzeko hainbat egituretan, proteinetan, elementu horiek ezinbestekoak direlako, beraien funtzioa betetzeko. Orain esango ditugu zein funtziotarako edo behar ditugun, baina guazen adibidekin beti esaten dena, burdina. Gehien entzuten dena, edo askotan begiratzen duguna, odol analisietan, ia nola daukagun burdin. Kopurua, azkenean burdina ezinbestekoa daukagulako oksigenoa garraiatzeko. Burdina behar dugu oksigenoa hemoglobinara batzeko eta hori esker garraiatzen dugu oksigenoa gorputz guztira. Burdinik gabe, akabo gure bizitza. Ez dago garraiatzerik eta oksigenoa ez da odolean disolbatzen, beraz ez denuke lortuko beharrezko oxigenazioa. Adibide gehiago, burdina... Burdinak ere laguntzen digu gure zeluletako oso oinarrizko funtzio bat betetzen eta da energia lortzea. Metal gehiago aipatu behar bagenitu? Bigarren aipatzen da zinka. Estatistikoki estimatzen da gure proteinen 10% behar dituela zink atomoak. Sintetizatzeko? Ez, funtzioa betetzeko. Adibide bat jartzeagatik gure genen adierazpena lortzeko behar diren proteinek egituran dute zink atomo bat. Eta horri esker batzen dira DNA molekuletara eta bere funtzioa betetzen dute.
Beste adibide ezain ezaguna, baina oso beharrezkoa, zelula gorrietan dago entzima bat anidrasa karbonikoa deitzen dena, eta entzima honi esker erregulatzen dugu odoleko pH-a. Orduan, zinkeik gabe, ez genuke lortuko odoleko pH-a erregulatzea, ezinbestekoa bizirauteko. Burdina, zinka... Bai, kobrea ere. Kobreak ere parte hartzen du, baita ere, aipatu dugun prozesu hori elektroi garraio katean ere, baditugu kobre atomoak, azkeneko zatian, oksigenoa erreduzitzeko. Eta baita ere, beharrezkoa da, beste entzima batzuen aktibitaterako, adibidez, estres oksidatzailea erregulatzen duten entzimekin. Kobreak. Bai. Zenbat metal behar ditugu? Badira batzuk, bai. Kobaltoa ere behar dugu, B12 vitamina lortzeko, selenioa, zerrenda bat badago, baina bat baino gehiago, eta bost baino gehiago ere bai, ez da. Hasierren aipatu duzu, traza, kantitate oso txikitan behar ditugula, eta metal hori gabe ez ginatekela. Bai, azkenean proteina horiek ez lukete izango gaitasuna, beraien funtzioa betetzeko, eta hortik gabezia horrek sortzen ditu hainbat gaixotasun. Kasu honetan ere, neurri kontua da gakoa, ez da, kopuru batetik bera, metal horiek funtzioa ez lukete beteko, baina kopuru batetik gora ere kalte, ez da? Kaltegarria, bai, aipatutakoen artean, adibidez, burdin gabezia, ezagutzen dugun anemia egoera hori, baina burdin gehiagik ere dakar berarekin metaketa bat. Eta horrek ere sortzen ditu arazoak gure egunetan. Funtsezkotzat jotzen dira bere gabeziak gaixotasun karentzialak eragiten dituzten metalak. Elementu horiek beste elementu batek bete ezin duen funtzio bat dute organismoan. Burdinaren eta zinkaren eginkizuna argi geratu da, baina funtsezko metalen zerrenda luzea da. Kaltzioa, magnesioa, potasioa, kromoa, kobaltoa... Organo guztiek behar dute metalen bat behar bezala funtzionatzeko. Adibidez, burmuinak magnesioa behar du neuronen arteko loturak egiteko. Eta magnesioaren urritasunak oroimena galtzea eta ikasteko zailtasuna eragiten ditu. Magnesioak ere garrantzi handia du pankrean, eta kromoarekin batera intsulinarekiko erresistentziatik babesten laguntzen dute. Hezurrak eta hortzak eraiki eta mantentzeko eginkizunaz gain, kaltzioak funtzio metaboliko ugari ditu. Esaterako, muskuluak uzkurtzen laguntzen du, eta ezinbestekoa da odolak koagulatzeko. Horiek adibide batzuk besterik ez dira. Metal horiek ezinbestekoak badira ere gorputzak ondo funtzionatzeko, ez ditu berak sortzen, eta elikaduraren bidez eskuratzen dira. Metal batzuk behar ditugu, beste batzuk kalte egiten digute. Bueno, batzuk behar ditugunek ere kalte egin dizagukete, baina metal batzuk toksikoak dira, zuzen. Bai, estimatzen delako ez dutela onurarik, ez dutela funtziorik betetzen gure gorputzean, eta aldiz beraiek sorditzaketelako kalteak. Eta hor badaude hainbat adibidez da, metal pozoitsuak deituko genioke. Merkurioa, beruna, kadmioa, horrelako metalek sortzen dituzte kalteak. Oro har, elkarrekintzak eukiditzaketelako proteinen beste zati batzuekin. Alegia, gure beharrezko funtzioetan hor sartzen dira erdian. Hori da, txertatzen dira proteinetara eta ez diete uzten behar duten lana burutzen, eta horrek sortzen digu funtzio galera bat, eta beste alde ekartzen ditu ere estres oksidatzaileak eta hortik zelulen heriotza. Eta era berean badaude metal batzuk beharrezko ditugun metal horien tokian sartzen direnak. Eta orduan ez dute uzten era berean funtzio hori betetzen. Beraz, modu desberdinean, baina bai metal hauek kalteak eragiten dizkigute. Metal toksiko, metal astun horiek eragin diezaguketen kaltearen adibide batzuk ematerik baduzu? Bueno, hainbat azterketa egin dira, kasu honetan ensaio klinikoetan, eta ikusi dira urteetan zehar metal astun hauek ekar ditzaketen ondorioak. Orduan, pilatzen hasten direnean, hainbat egunetan arazoak sortzen dituzte, hala nola gibela, giltzurruna, eta gero baita ere eragina dute nerbioen arteko bulkadetan eta orduan arazo neurologikoak ere ekar ditzakete. Beraz, mekanismoaren arabera ikusten da, baina eragin kaltegarriak dituzte. Baina ez bakarri metal astunek, metal esentzialek ere, adibidez zinka,
gehiagizko kopurutan, sistema immunarentzat ere kaltegarria izan daiteke. Gizakiontzat beharrezkoak eta onuragarriak diren metalez aritu gara, baina txanponaren beste aldean kaltegarriak izan daitezkeenak daude. Horien artean metal astunak. Batzuk beharrezkoak dira kantitate txikitan, kobaltoa, kobrea edo nikela besteak beste. Baina beste batzuk toksikoak dira hilgarri izateraino, izan ere, metatu egiten dira eta zaila da gorputzak kanporatzea. Ezagunenak beruna eta merkurioa dira. Berunak kalte neurologikoak eragiten ditu burmuinera iristen denean, eta merkurioa neurotoksina bat da, eta ikusmenari, koordinazioari edota hitz egiteko funtzioari eragin diezaieke besteak beste. Beste metal astun batzuk ez dira hain ezagunak, baina eragiten dituzten kalteak larriak dira. Kadmioak adibidez, giltzurrunak erasotzen ditu bereziki, baina baita pirikak eta urdaila ere. Zerrenda honetan ondorio larrienak erakutsi dituen metal astuna plutonioa da. Erradiaktiboa da eta minbizia eragin dezake. Azken aldian metalak ikusi eta aurkitzen ditugu nanopartikuletan adibidez, eta horrek ere lagungarri egiten ditu metalak guretzako, ez da? Horiek ere metalak dira, nanopartikula horiek, ez da? Non aurki genitzake? Hainbat ikerketa eremu daude metalekin egiten direnak, badaude metalezko nanopartikulak eta horiekin hainbat aplikazio desberdin eduki daitezke. Urrezko nanopartikuletan, nola urreak berez ez duen horrelako toksizitate nabarmenik edo hori suposatzen da. Hori da, hor txerta daitezke molekula desberdinak eta horrela lortuko genuke, adibidez zelula zehatz batzuetarako terapia selektiboak, hainbat farmakoren garraioa eta hori hobetzeko aukera. Eta beste nanopartikula batzuek, adibidez burdinarekin egindakoek, ezaugarri magnetikoak dituztenez, gaitasuna ematen dute egun zehatz batetara bideratzeko, adibidez, ez dakit minbizi egun batetara edo denadako lekura, eta bertan bere funtzioa betetzeko. Hortaz, nanopartikulak gure lagunak esango dugu, ez da? Aplikazio desberdinak izan ditzakete, eta hortan hainbat ikerketa talde, hortan ari dira. Eta baita zuek ere, ez da? Gurean ere, orain hasi gera saiatzen, ea titanio oksidozko nanopartikulak erabilitzak egun bakterioen aurka. Frogatxo txikiak egiten ari gera, badute gaitasun hori, edo bentsat hori nahiko nuke frogatu. Gertatzen da hori litzake izango gure gorputzerako, baizik eta, gainazal baterako, edo... Baina gure onerako. Gure onerako, gure onerako, bai. Metalak behar ditugolako, ez da? Bai, aplikazio desberdinetarako, azken finean ezaugarri interesgarria dituztelako. Osan olide, eskerrik asko. Zuei. Datorren asteko saioa berezia izango da. 25 urtean behin bakarrik egiten den horietakoa. Ez da txantxa. Bienvenida, Esok. Teknopolisen 25. urteurrena ospatzeko Alemaniara joango gara. Halakoetan atzera begiratzeko ohitura izaten da, baina kasu honetan aurrera eta urrutira begiratzea pentsatu dugu. Espaziora. Frankfurtetik 30 kilometrora dago ESAren, Europako Espazio Agentziaren kontrol zentroa. Bertatik gidatzen eta kontrolatzen dira, guregandik milioika kilometrora espazioa esploratzen ari diren espedizioak. Etorkizuna, espazioan omen dago eta ari begira lan egiten duten zientzialari euskaldunekin egon gara. Datorren astera arte, agur!